Lortu dituzue uraren kalitateari buruzko datuak? Badakizue nola interpretatu? Ulertzen dituzue? Horrela ez baldin bada, hona hemen adibidea. Hasi baino lehen gogoan izan ezazue urak sentsorea guztiz estali behar duela aplikazioak datuak behar bezala hartu ditzan. Hori esan da has gaitezen esperimentuarekin. Uraren kalitatea neurtzeko guk Donostiako ura azertu dugu. Horretarako lagin bat hartu dugu. Aurreko bideoan erakutsi genizuen azerketarako sentsoreak nola antolatu behar diren. Tira, horixe bera eginda, Arduino Cloud aplikazioa ireki eta sentsorea egonkortzea utzi dugu ur horretan isobatutako zenbat solido dauden zehatz-mehatz jakiteko. Kasu honetan, 300 TDS baino gutxiago dituenez gure laginak, kalitate honeko ura dela esan dezakegu. Orain esperimentu bat egingo dugu. Ur lagin berari lixiba pixka bat gehituko diogu. Berriro aplikazioari egonkortzeko hastia emango diogu balore erreala lortzeko asmoz. Ondoren, behin Arduino Cloud balore batean finkatu dela, ondorioak atera ditzakegu. Kasu honetan, lixibarekin balorea 500era igo da. Hortaz, 300etik pasatzen denez, esan daiteke ur hori ez dela kontsumorako egokia. Kalitate txarrekoa baita. Hori izan da dena, interesgarria iruditu zaizue? Gure azalpenek ulertzen lagundu zaituzte? Beharrezko baldin bada webgunean kontsultatzeko informazio gehiago duzue.